Araitea, agambaia, landea, entzea. Atozen harat, gandaitar jentegunak manhatuz kanporat. Iterka hasten dira baziren ehun bat, lotxazkatik hintzat, lotxazkatik hintzat. Aizuko gatia, gorako katia, txapasta bat izan zen haren johazdia. Bai eta beden bolan beste nertzoazia, aizel balen fria, aizel balen bia. Zua behase, abazabase, georaz geozen hauda sobehase. Beraigot hoizian dira dehorase, dekuiez kantipake, dekuiez kantipake, dekuiez kantipake, dekuiez kantipake, dekuiez kantipake, armauan gaine. Sekretu handiak bada, maravillosua, filosofo ilun batek aurkiturikoa. Jausinak esan zuen, bizkera landua, malenantzia dela, onena mundua. Badatik ibiltas nazalein, diamante ez perla, ez recorriría elegancia baino. Ez diamante ez perla, ez recorriría elegancia baino. Ez dago hoberik. Ez diamante ez perla, ez recorriría elegancia baino. Ez dago hoberik. Charmanta, nekilan baratzera, promenatzera, bilduen tinaguen saderiak, artixotak eta piperberdiak, biba, biba, arnona eta modio, gauak eta egunak dira.
egin dio gorantari, seure izanen dudanez ezakit, bai izen dut, zera ikostarik duganamo puntarik. Bibarnuna eta modio, gauak eta etiago, bibarnuna eta modio, gauak eguna didamo, naua jimera xarman, egatzea omenaka. Zetan napua maiatzekoa, askua zuan jaitaren bizia, zain goza eta pantzetan, paseo kalian eta egunian dabian. Gaudian den bizarran gionan, bizarra idonian eta batzaren aurrian, eta zan kalian aibian zen, airean dinplizen eta idearen maiten. Elbarrio salien eta dinen txigara gau. Eta bakero zugu eta badatek tartiko liga graba eta ere hor zangoa osimekitera. Zeraz behi. Modalidade entxaurgazik. Modalidade asko dira, kirolarixen meritu baina, labatuko ditugu, ekizaltzeko badakizu esaz beste da oka. Kiroz alfabetikoki akingo diogu, futbolzari entrenamentarako, eta sari sotzera merez geratu ematu baten esten argaziratzeko. Eta hori sarixea modu gurekin dago, egin duen eredu. Bigarren denboralea hartu egiten maila provintzia jokatu aparteko futbolaldea demuntziar magro filiziak iatzen, jatzen dagoeneko ekozak. Hori etzin bestekoa da. Ameko entrenak. Asko. Ekin jarrau, eta gero gure nago Markel Ibakuko letizia. Un metro proba, sariko txarrun hartu da izan zidurekin, horretiko Espainiako aspektual txapelatzen zinen, jokta Europan, eta hartu zuen. Eta tezapetak, torzen gaitu, nago sari, paseko pest, ere Aragola. Jarrera ingo dugu zagoen, eta sarisa moteko gurekin dago Ricardo Ereña, Casino Artista Ibarrez klubeko jokari eta osria. Antibitzen eta duen guztan, handika eta Gipuzkoako jolo azkapun bihurtu arte. Aurten maila nazionalean duen kasinok, beturutako izioz kasitante, eroktari agatzeko harik ez de. Antonio Zait eta Fernando Bravo. Zino abisa barretek dira nazora, ondo balda eta ondo txako sari. Errek baiko dugu, zia emateko paramedia, guerrik biko izten dugun aizinako. Errubik ere gura, hortik albadido bezkian ere zuel. Ordua kirolean egindako bidetik, oinagio bat Vicente Diez da zaritua, esri, jasoko du sari hori. Eskubaloia, sarisa motoko gurekin dago Maialen Insausti. Iaz modalidade honetako sarisa irabazi zuen jokalari bikain.
Kirol ibilbide luzea egin du aurtengo sarituak Juventud Deportiva Arraterekin hasi zenetik. Gaztetan Euskal Herriko txapela jantzi bazuen, geroago veteranoen mailakoa ere irabazi zuen. Horrekin konformatu barik, gaur egun Eibar Irutxirroan, gurekin dago Bittor Ugarteburu, bolaria handia izateaz aparte Euskal Federazioko idazkaria da, bera. Benjaminetan hasi zenetik, maila guztietan jaso ditu sariak, edizio honetako irabazleak, aurtengo Gipuzkoa eta Euskal Herriko txapelketetan lortutako emaitzei esker, Gipuzkoako bolari onenen artean sailkatu da. Hurrengo denboraldian, Axolaberriko lehen taldean merezitako lekua izango du. Aitaren eskutik jasoko du sari hori, Oier Ugarteburuk. Hokeia, sarisa emoteko gurekin dago Aregi Sasola modalidade horretako Soraluzeko Marras Klubeko presidentea. Gaur egun, juvenil mailan, talde mistoan eta senior mailako emakumezkoenean lehiatzen du kategoria bietan. Irristaketa klubean sorreratik diardu, 2019tik, eta bertan erakusten duen kemena eta ikasteko grina goraipatzen dute. Denboraldi hasieran lesioa izan da ere, ordutik ahalegin berezia egin du prest egoteko. Aiora Ballesteros da sari dira. Igeriketan, saria emateko gurekin dago Edu López Reta, hainbat urtetako Eibarri Gerixan taldeko entrenatzailea. Eibarri Garixeneko junior nesken taldeak etengabeko evoluzioa erakutsi du denbora guztian, eta Gipuzkoako, Euskadiko eta kluben kopako lehiaketetan erakutsitako mailarekin lorpenak ez dira gutxi izan. Miren Galdós, Nora Ginea, Maialen Gomez, Malen Begide eta Maili Maguregi dira aurtengo sarituak. Hortxe, boskote bikaina, beste txalo bero bat emango etzen. Juduan, sarisa emateko gurekin dago Egoi Esteban, Kalamua Judu Klubeko gaur egungo buru nagusia.
Kadete mailakoa da bera, baina dagoeneko zilarrezko domina irabazi zuen Euskadiko txapelketan eta brontzezkoa Gipuzkoakoan. Anaitasuna torneo ospetsuan zilarraz jabetu zen bezala, 73 kilotik berako mailan. Aurreko ez gain, Kantabriako eta Asturias Cupen parte hartu zuen eta ezin da ahaztu Tarragonan jokatutako udako kopa. 14 urte besterik ez ditu, etorkizun handiko jokalari honek, Torradilla sarixa jasotzera, Alex Beorlegi. Karatea, sarixa emoteko gurekin dago Rafa Gallego, Urki Amaina karate taldeko arduradun nagusia. Ez dago urterik karateka honek aurrera pausorik ematen ez duenik. Horrela, aurten Gerriko Beltzaren bigarren dana lortu du, karateko lehen mailako teknikari titulua ere bai, eta aurrekoa gutxi balitz, senior mailako Gipuzkoako txapela jantzi du seniorretako kata modalitatean. Hortik aparte, veteranoen Nazional Ligako finalean ere izan zen Jesus Castillo. Kickboxingean, saria emateko gurekin dago Asier Inda, modalitate horretako Topinburu Kirol Klubaren izenean. Bi urte eta erdi damatza kickboxing cup bat praktikatzen Inda Team taldearekin, denboraldi ezin bikainagoa osatu du, borrokatutako guztietan garaile izanik, kabatean 7 borrokaldi izan ditu eta bakarra boxeoan. 8 garaipenekin, Egoitz Riosentzat izango da, ondo merezitako sarixa. Eta ondekan sari desente falta jakuz banatzeko, baina etentxo bat ingo dugu eta zer iruditzen jatzue musika pizkatxo bat entzuten badugu eki. Gainera sortan bisa dakagu, primizian talde baten aurkezpena biziko dugu. Eibarko Kolo Gaztean elkartu zen hirukote bat da, oian Zabala, Jon Alonso eta Garazia Espuruak osatzen daren hirukotea, bakoitzak beran bidetikan gauza batzuk inditu musika munduan, da taldea sortu dabe eta hemen ezagutuko ditugu, eurak dira Ode taldea.
Bueno, benetan etorkizun handiko irukoti, apunta ondo, Ode. Bueno, eta sarixa banatzen jarraitzuko dugu, mendixan, sarixa emoteko gurekin dago Igor Etxaburu, Klub Deportiboko mendi batzordeko kideetako bat. Mendian geratu barik dabil, hango eta hemengo hainbat gain poltsiko eratuz. Klub Deportiboaren mendurrenaren arira, urtean baietz 100 mendi aldiz ekimenean ere hartu du parte, eta bera lehenengoa izan da igoera horiek hartaraira eginez, beste mendizale guztiak ere saritu nahi dituzte horrela. Ricardo Aramburu izango da urten sariduna. Pilotan, saria emateko gurekin dago Ander Agirrezarobe, Deporreko pilota entrenatzailea. Pilotaren pasioa bizi du juvenil mailako pilotari honek, 8 urterekin hasi zenetik, Amainako txapelketa bitan eta San Juanetako torneoa beste hainbatetan bereganatu ditu dagoeneko, binakako modalitatean. Azken 3 urteotan lesioak eta ebakuntzak oztopo izan baditu ere, ez du etxi eta gogotsu jarraitzen du, eta txalo bere batekin hartuko dugu, Ugaitz Segurola! Saskibaloia, sarixa emoteko gurekin dago Unai Eizagirre, Eibar Saskibaloiko jokalari eta entrenatzaile ere badena. Dominikar Errepublikatik etorri ziren gurera 2007an. Hasieran Ermura eta han 4 urte egin ondoren, 2011an Eibarko Rival Alkiler taldearekin hasi ziren jokatzen. Baita bitan Igo eta probintziako lehenengo mailan jokatu ere. Bat basea da, bestea eskolta. Eta biek joko azkarra eta irekia maite dute. Anderson eta Wilfredo Polanco anaiak dira sarituak.
Eskuasakin jarraituko dugu eta gurekin dago Alberto Ferreiro, kirol modalitate honetan garaipen gehien lortu dituena gurean. Gaur egun Euskadiko ranking absolutuan 5. dago sailkatuta, aurten Euskal Ligako zirkuituko proba guztietan hartu du parte, eta Gipuzkoako selekzioarekin Euskal Herriko txapela jantzi du Ferreiro Ibartarra taldekide zuela. Gainera erreferenteare bada Euskadi mailako eskuasean. Urtetan goi mailari utzi dion Sergio Salgado da, aurtengo saritua. Gainera, esan beharra dakagu eta kitxo aztekari izanan kasartetxuen genduala eta argazkisa baizan berana, baina izena gaizki zetorren, baina bueno, oin argitzea nahi genduan, Sergio Salgado dala, saritua. Tenisa, sarisa emoteko gurekin dago Ekaitz Juaristi eta kitxo Euskal Elkarteko presidentia. Bera dugu Unbe Tenis Klubeko kirol modalitate honetan, txikitatik hasi zen horietako bat. Ordutik ez du kluba laga, eta ez bakarrik helduen mailako partidua jokatzen, baita maila bikaina eskaintzen ere jokatzen dituen torneoetan. Gure herriko tenisa bultzatu eta auspotzen dituen horietakoa dugu Iker Pazioz edizionerako saritua. Tiro olimpikoan, gurekin dago sarisa emoteko Andoni Amestoi, Eibarko udaleko zinegotzi berriena, kiroletako hain zuzen ere. Amabost urterekin hasi zen, Dimidanba kirol taldekoekin lehiaketetan parte hartzen, batez ere sasoi batean urtero antolatzen zituzten, San Juan eta San Andres torneoetan, asko dira edizioetan lortu zituen garaipenak, baina hortik kanpo ere ezin dugu ahaztu 1984an jantzitako Gipuzkoako txapela Mira Zabalekoan. Abraham Bujedorentzat da sarisa. Triatloia, sarisa emoteko gurekin dago Adrián Galán, 3 kirol batzen dituen Jazz Eibar Triatloi taldeko presidente berria. Bere klubean diotenez, izugarrizko lana egin du 3 modalitate batzen dituen kirolaren alde, batez ere eskutuko lanari dagokionez. Eskertzen diren horietako funtzioak bete izan ditu lehiaketetan eta bulegoetan. Eibarko duatloia antolatzen lanetan ere buru izateraino. Orain arte klubeko presidente izandako Enrique Guruzetak ondo merezita du saria. Txirrindularitza. Saria emateko gurekin dugu Galder Lasuen, azken urteetako Eibar hiria taldeko arduraduna. Mendaro Harrak ez du ibilbide erreza izan, baina lortutako emaitzak ez dira denolakoak. Kadete mailan hasi zen bizikletarekin, junior 2. mailan Gipuzkoako azpitxapeldun amaitzeko, bihotzeko gaixotasun batek geratzera behartu bazuen ere, 23 urte zazpiko mailan aurten debutatu duen, Aritz Esnaolak San Pedroko igoera irabazta lortu du eta gaur sarisa be bai.
Urpekoak sarisa emateko gurekin dago Eneko Eskudero, Deporreko urpekaritza taldeko arduradunetako bat. Saudi Arabiako ipar-mendebaldean itsasoan ikertzaile hau. Koralen ikerkuntzara enfokatuta, Estatu Batuetan ikasitakoa dihardu garatzen. Apnean inmersio librean 75 metroko sakonera eta aletarik gabe 60 metrokoa lortuta, bigarren izan zen berto txapelketa nazionalean. Oraindik ere gauza asko egiteko duen Jon Lapeira da sariduna. Waterpoloa. Saria emateko gurekin dago Iñigo Laskurain, Urbat Waterpolo Klubeko zuzendaritzako kideetako bat. Urbateko nesken taldearen horretik 2015-etik izan da taldeko jokalaria, aurten jokalari faltagatik taldea desegin arte, Euskadiko lehen mailak 3 lehenen artean urte askotan, bertako kopa ere irabazi zuen 2017an. Lautan Espainiako txapeletarako sailkatuta, hor bigarren ere izan behin, ibili bikaina egin duen ezak jasoko du saria. Bagoia aurrera, busu, sarisa emateko gurekin dago zelanez Ramon Kina, TAT gimnasioko arduradun nagusia eta prestatzaile Neka Ezina. Aurten bakarrik ez, iazkoan ere Gipuzkoako eta Euskadiko onena izan zen bera. Horrez gain, Iruñean jokatzen den Ardoi txapelketako urrezko domilak irabazitakoa dugu azken 2 urteotan. Eta aurreko guztiari, Eibarko Iria Busu Kopako lehenengo edizioa gehitu dio kirolari bikain honek. Amer Akbalu izango da saritua. Eta orain xakerekin jarraituko dugu. 18 urte besterik ez ditu, baina xake modalitatean ibilbide ezin zuzenagoa darama, klubeko lehen taldera igo duen azkena dugu, taldekako 2. mailako txapela jantzi ondoren, Gipuzkoako 3. mailako txapeldun ordea ere izandakoa da, horrekin 2. mailarako igoera lortzeaz aparte. Ezin izan datorri, baina berdin, txalo bero bat emango ditzagu Diogo Baleri eta bere ordez Aitor Berri Deportiboko taldeki zoan isa. Eta futbola izarekin da Mikel Larraina, Eibar Fundazioko presidente ordea. Mutrikuarra infantil zenean heldu zen Eibarko Harrobira eta kadeteetan Euskadiko selekzioa ordezkatu bazuen Espainiako txapelketan, juvenil zela hasi zen filialerekin entrenatzen. Lehen taldearekin askotan entrenatu eta gero, aurten 15 partidu jokatu ditu bertan, euretako 11 titular bezala zela iratuz. Odei Arrillaga izango da saritua. Orain sustapenaren saria emango dugu, eta horretarako gurekin dago Patxi Lejardi, Udaleko kultura eta jaietako zinegotzi karguetan jardundakoa.
Hainbat urtetan kirol modalitate askoren laguntzaile izan dugu enpresa hau, herri kiroletatik hasi eta beste asko babestuz, aurten Eibarko Txirrindulari elkarteak antolatzen duen emakumezkoen sari nagusiko babesle nagusia izan da, eta baita Urki Futbol Klubeko lehen taldearena ere. Alkireba ordezkatzen hemen dakagu, Juan Mari Arroitaunandia gerentea. Goiaz aurrera eta Euskal Herria banatuko dugu jarraian, eta horretarako gurekin dakagu berriro Ekaitz Juaristi eta Kitxu Euskal Elkarteko presidentia. Lan paregabea egiten du urtero, eta informazioa igortzeko orduan ez dago berak bezain beste berri bidali digunik. Horrekin ez da konformatzen, modu batean edo bestean moldatuko bada ere, Euskara hutsean bidaliko du guztia. Deportiboko mendi batzordekoak pozik egon daitezke Marifran Aranak erakutsitako lana egiteko gogoarekin. Eta urten errekonozimendu berezi bat emango dugu, eta horretarako gurekin dago Andoni Amestoin, orain dela gutxitik, udaleko kirolerako zinegotzi berria dena. Urte berezia izan da zalantza barik aurtengoa, urtarrilean hasi eta abendura arte, hilero izandako ekitaldiekin, mende aurrena bete duen Eibarko Klub Deportiboarentzat. 100 urte ez dira askotan betetzen, baina klub honi ez zaizkio nekerik ikusten, are gehiago esan geinke, gero eta esparru gehiago betetzen ditxula. Salisa jasotzeko hemen ditugu Iñaki Osoro presidentia eta Aresatzu Sobiaga presidente ordea. Momentu baten argazkira etorri baita ere gaur saria jaso duzuen Deportiboko guztiok. Asko zarete eta zuek ere sariaren parte zarete eta. Egun dela ditza xake, bero ketorri mesedez. Bueno, hortxe, Klub Deportiboko lantalde ederra. Aurten zelanez, errekonozimenduaren sarisa, eman detzau Klub Deportibo horri, zorionak danuri. Bueno, eta heldu da sari berezisa emoteko ordua. Euren kirolean, atletismoan, ibilbide ezin bikainagoa egin dutenei saria emoteko, gurekin dago Jon Iraola, Eibarko alkatea. Egidazu de Diego familiakoen etxean, goi errendimenduko sistema bat sortzea lortu dute, aita semeak atletismoan marka bikainak egin eta proba paregabeak burutzeko, amak pisu handia hartu du ekimen horretan elikadura zaintzen, bidaiak antolatzen eta abar, oso lan garrantzitsua Rakele burutzen duena lantaldearen emaitzen erakusgarri. Une honetan, Imanol semea da goi mailako atleta bihurtzeko bidean dagoena,
Baina hor ere Inigo aitaren laguntza du, bera baitu entrenatzaile. Hortik kanpo, aitak dominak lortu ditu azken urteetako Espainiako Master txapelketetan eta Imanol gelditu barik dabil. Gaztea, Espainiako txapelduna izan da proba kombinatuetan, orain arte egon den mailatan, 16, 18 eta 20 urtetik beherakoetan, Europako eta munduko txapelketetan izandakoak, Espainiako hainbat marka ditu une honetan. Gurekin dira Raquel, Inigo eta Imanol. Zorionak saria irabazi duzuten guztioi, azkenean kriston lan egin duzue bakoitza bere modalitatean, bere kirolian, eta azkenean sari horien bitartez, urte osoko errekonozimendu hori jaso dezute, orduan txalo bera zuentzako. Eta bigarrena, sari berezia pixka desberdin egin dugu, normalian saridun bakarra egoten da, aurten 3 gera, nire gurasoak eta neu. Eta azkenean, zuek sarituak irten zarienok ni barne, ez ginateke hemen egongo gure gurasoen eta lagunen laguntzari gabe. Orduan, uste dugu hori saritzekoa dela, eta beti merituak kirolariek eta atletak eruaten dituzte, eta behintzat behin, errekonozimendu hori jaso behar dute. Orduan, txalo beraientzako. Eta ez daka ezen gehiago esateko, ez doia txapa gehiago motera, ondo amaitxu urtia eta urte berri hon, eskerrik asko. Nire partez, lehenik eta behin eguerdion, saridunei edo saria jaso duzuen hoi zorionak, egin duzuen esfortzuaren gatik oso merezitza benetan sarisak. Bestaldetik bebai, eta kitxo eskertzia, beti bezala, hau klasiko bat da, urtero egiten duzuen lanaren gatik ekitaldi hau antolatzeko, baina, ez bakarrik ekitaldi hau antolatzeko, baizik eta urtian zehar egiten duzuen lanaren gatik herriaren txako, eta oso importantia benetan, beraz, bihotzez zorionak, eta, guztiontzat, urtia ondo amaitzu, 24, 25 bebai, ondo hasi, hobeto hasi, oso zoriontzua izan dadila, eta, hori, urte berri hon. Amaitzen gauz, baina amaitxu horretikan, bai izaten nahi duguna da, banatutako sari guztiak, Rosa Etxabe markinako artistak egindakoa dirala, eta hemendik txalo bat berantzako. Eta betiko etudekin jarraitzeko, hona hemen pare bat gonbidapen. Orain dela 2 urte hasitako bideari jarraitu, San Silvestre proba hastear dugu, oin bertan. Errebal plazaren aurretik irtengo da ordu batetan. 5 kilometroko distantzia egingo dute, antolatzaileek diotenez 4 eta erdi guztiok elkarrekin egiteko asmoz. Eta gero, ordu bat erdietan hasita, erromeria izango laguntzagan, Jainaga eta Narbeizaren eskutik. Eta urte berrixari agur dotorea egiteko urkora igotzeko aukera hor dao, Klub Deportiboko mendibatzordeak aukera ematen du Bixar. Goizeko 9etan depor parean elkartu eta urkora igotzeko, urko puntan 10 erdietan egingo dute ohiko argazki ofiziala, diotenez urkora igotzeko bide guztian lokatza eidago, orduan kontuan izan oinetakoak